Etorri Nerea Lustondo. Hemen bat baino gehiago izango zarete sare sozial zalea. Eta oso, ez dakit modan edo oso erabilgarria da etiketen figura. Zerbait esaten duzu eta hitz baten laburtzen duzu esan nahi duzun horren zentzua edo. Baina, sare sozialak ez zituzten etiketak asmatu. Askoz lehenagotik eta gu baino askoz lehenagotik bazegoen jendea etiketatu beharra. Eta Nerea, zuk ere imaginatzen dut beste denok bezala izan dituzula hainbat etiketa eta izango dituzula oraindik beste horren beste. Eta nik gaur 3 eskatuko dizkizut. 1, jarri dizuten etiketa. 2, zure buruari jarri diozun etiketa edo jarri izan diozun etiketa. Eta 3, zure buruari jarri nahiko zeniokeen etiketa. Bata jarri dizutena, beste bat zuk zeure buruari jarri diozuna, eta 3. bat zure buruari jartzea nahi zeniokeena. Herri txikian infernu handi sarritan esaten dana. Herri honetan ezaguna da nere familia arbol dana. Elustondoren saga horretan azkena etorri zana. Erdi porrera parranda zalen ez darro egongo ama. Eta jendeak deus esan gabe garbi dauka panorama. Gisa horretan ikusten bainau hemen kaletan barna. Beti rifarrez erdi gustora urruti daukana drama. Nere haumen da Feliziana bat
arazorik ez daukana. Bertso eskolan urte mordo bat pasa dut finek bezala. Naiz ikaslek esango duten bihurtzen nula kartzela. Asexualtzat maiz juzgatu nauten, ezin zen izan bestela. Badakizuen prentsa arroxaz bandoa jo behar dela. Bere hiloben maitale sutxu, baina neska zarkitzela. Eta lanpostu finkorik gabe, buruari txepela. Maiz uste dute etorkizunik, ez dun pertsona naizela. Tristena da neronek ere sinestu egin nuela. Badakit zer den triste gotean, ta zer den masai umelan. Badakit zer den bakardadean, ta gorputzaldi goibelan. Baina badakit bizitza hontan dena aldakorra dela. Ta egunero luzatzen dela historiaren kordela. Ta orain nago ezin zen izan bestela. Emozionatuz doinua ere ikutara joaten dela. Ta onartzen dut bizi naizela, erregina bat bezala. Ta inbidian didaten haiek izorratu daitezela.